Kaixo, partekatzeko wifia mugikorrarekin txartel batekin sartutan, jarraitu behar dien pausoak hauek dira. Irekitzen ditugu gure aukerak, kasu honetan hemen dago ajusteak, ezarpenak, eta manejoa konexiora, konexionez. Eta hemen bilatu behar dugu olako aukera. Alde batetik, gestión compartida y modem. Hemen ikusten dugu desaktibatuta dagoela, bagoaz barrura, eta jarri behar diogu gure wifiari zenbat, adibidez, etxetik lana. Eta berez pasaitza sartu beharko diogu, bat bi hiru lau. Tira arte, orduan, gero goian agertzen denean desaktibado, sakatu behar dugu aktibado. Eta goikaldean agertzen zaigu olako ikono wifiarena eta ikusten dugunez fondo zuri batekin. Horrela, gure mugikorretik emitituko dugu wifia eta ordenagailu batean sartu behar dugu. Etxetik lana berez sare esango delako wifia eta pasaitza batetik 8. Aldatu izena, SSID izena eta pasaitza eta erabili zuen mugikorra emititzeko wifia eta konektatzeko dispositiboak. Ondo izan!